Bueno, hiru mugarri ikusiten ditugu, aldarrikapen honen zean, ez? Lehenengo aukera galdua, garbi dago, 1918an, Eusko Ikaskuntzak lehen biltzarra egin zuen, eta orduan Tomas Etxeberria zan Bizkaiko Diputazioko liburuzainak oso mozio landua eraman zuen, baina etzen aurrera atera. Aldiz, Euskaltzaindiak lortu zuen, eta lau diputazioen babesarekin, inongo arazorik gabe, horregatik, eta gaina garai hortan, garai berean, beste herrialde askotan, Galesen, Eskozian, Katalunian, liburutegiak sortzen ari ziren, eta ez ziren estadua zituzten herrialdeak, orduan hori ere etzen arazo bat. Horregatik, guretzat mugarri bat hor dago. Bigarren mugarria, 1979an Gernikako estatutuarekin dator. Eskumenak jasotzen ditu Eusko Jaurlaritzak, baino ez du ETB eta Euskadiko Orkesta aurrera ateratzen ditu, baino ez du lehentasuntzat ematen liburutegia, naiz eta hor zegoen eta ja landua bazegoen gaia. Gainera, 1980an handik gutxira Espainiako legeak baimena eman zion, aukera eman zion Espainiako erkidegoei garatzeko, eta Espainiako erkidego gehienek liburutegia sortu zuten. Karo, hemen eztabaida da, liburutegi nazionala dan, erkidegoko liburutegia da, baina guk benetan liburutegi nagusi bat eukiko bagenu buru egiten duena, asko aurreratuta eukiko genukela pentsatzen dugu. Eta azkenekoa izan da 2007ko legea. Hor garatzen da lege potente bat, eta lege horretan aitortzen da Euskal Liburutegi Nazional bat sortzea. Naiz eta gero legebiltzarrean Euskadiko liburutegia ditu zioten eta nazionalitza kendu, baina hori arrazoi politikoak direla eta, baina lege hori ez da garatu, gaur arte 18 urte daramagu eta ez da garatu. Garatu dira gauza puntualak, baina ez lege bezala eta ez sistema bezala. Eta hori da esan behar duguna, liburutegi nagusi bat ere ez dakagula. Ez daukagu liburutegi nazionala ez dizut esan nahi, baina liburutegi momentu honetan Espaini mailan segurazki liburutegi nagusi bat ez daukan komunitate bakarra gara. Nik honi buruz esan nahi nuke, ez dakit posible dan esatea, Pruden Gartziak argian idatzi zuen oso polita da eta irakurriko dizuet, benetan oso ona da. Nahiko da galdera bestela bat planteatzea. Mundu osoan biblioteka sistema guztien buruan biblioteka nagusi bat jartzen bada, areago Espainiako Erresumako erkidego autonomo guztietan sistemaren burua izateko biblioteka bereziak sortzen badira, ez ote da izango ezinbestekoa delako. Aitzaki handia jarri izan da beti Euskal Komunitatea administratiboki hiru lurraldetan banatu egotea. Baina hori ikusten denez beste gai batzutan ez da arazo izan, eta ez Eusko Ikaskuntzan, ez Euskadiko Orkesta. Niri deigarria egin zait, Eusko Jaurlaritzak alderdi baten eskuan zegoenean, eta hiru aldundiak alderdi berberaren eskuetan egonda ere, ez ziren gauza izan eseritzeko gai honi buruz hitz egiteko. Nik uste dut problema izan dela gai politiko bezala tratatu dutela eta ez gai teknikoa bezala. Ez dut esaten gai teknikoa denik, baina nik uste dut gai teknikotik abiatuta bazegoela hainbat arazo gainditzea. Gai politikoan enkistatzen bada oso zaila. Eta nire ustez, eragozpen horiei aurre egiteko ambizio falta egonda, eta urte asko pasa dira, ni erretiro hartzera noa, eta bizitza osoan ikusten ari garen hori da. Momentu honetan, beste liburutegi batzuetan, beste liburutegi sistema batzuetan 300 eta horrelako langile kopuruak dauden tokietan Euskal Herrian 5 eta 8 arteko langile talde bat daukagu. Nik uste horrekin dena esan da dagoela.